Eta guk zer egin behar dugu, eserre esala? Entzun ondo. Ganorazko, Ganorazko ongi etorrian edugu. Ongi etorri, bero-beroa, entzun? Eba! Datozela! Txirri, mirri eta txiribiton! Porobon eta hor konpon! ¡Mucho ruido y poco pan! Arratsalde on, Donostia! Aizu, ondo pasatzen ari alzarete? Aizu, erakutsi Donostian ondo bazkaltzen dugula, Ondo pasatzen ari zarete? Horrela, bai, aizue, ni Pepitoren bilan abil, baina ez duten jondikan ikusten. Zuek, ikusi alduzue? Gizaki prototipo primarioa. Zu, Pepito. Ai, bala, ni, favorez, Pepito, makinari baldarren tankera hartu didazu? Txikiegia, arruntegia, koefiziente intelektual eskasekoa, negatibo, zu etzara, Pepito. Jara, bestea, eta zu? Zu nortzara ba, Alardeko eskopeteroa? Terminator bat naiz, TCR modeloa, ABS, GPS, C6 eta DVD frenoekin. Terminator? Zuk deitu termi, txatina. Makina bat zara orduan? Bai, 2057 urtetik nator gizakion buruzagia babestera. Pepito astondoa, super Pepito. Gizakion buruzagia? Pepito, gure Pepito. Aizu txikito, zuri kableak nastu gintzaizkizu, Ez, Pepito gidatuko du planeta, etorkizunean. Favorez, baino kaiku kompletoa data. Pepito kualidade asko ditu. Altua da, guapoa, azkarra, liraina, divertigarria, jatorra, langilea, ikaragarria da, aur guztien idoloa. Eta batez ere, lotxagabe galanta. Sayonara, baby. Sayonara, Pepito, ekarri agunea. Iepa, kuadrilla! Zer, denok etorri zarete, ez da? Aizue, banik kurtsala lepo ikusten dut. Ez idazue, nola dago antzokia? Beteta ala utxik? Utxik! Ia. Zenbat jende dago hemen? Jende asko ala gutxi? Gutxi! Eta zertzarete gehieno, gazteak ala zaharrak? Xarrak! Eta alaiak ala aspergarriak? Aspergarriak plasta mortalak! Eta euskaldunak ala errusiarrak?
Ba, haizue, errusiarrak ematen duzue, Kosatxoz! Eta zer zarete denok, jende jatorra, ala jende maltzurra? Maltzurrak, kakusai baina okerragoak! Eta itxusiak ala politak? Tururu, txiribiton baino itxusiagoak! Aizue, ni zorabiatzen ari naiz, Ni ere bai. Tira, zer ari zarete esaten? Egia ala gezurra? Gezurra! Gezurra! Aski da, nahikoa da. Aizue, hauek karpat jotzen ari zaizkit, ez da? Ez! Ez, orduan, zertan ari zarete jakitea Celebrekerita! Kalean da bilbeti sombrerua jantzita. Ene Maria, urua eragin eta farola kautsita. Puskarrontzi desente, Vicente potente, babarrun kiloterdi jandu de repente. Ene Vicente, adiskiden xudurra korda biltzatente. Irribarreta poza, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebrea. Neskato txingo, maialen turingo, ama baitu bikingo eta aita gringo. Ta zer egingo, Igandea domingo, arrautze gorringo. beti festetan da bilgure Martin Tintin, jairik somatu eskero lanari aldegin. Gora San Fermin, Fandango porruxal da martxatariñarin. irribarreta poza, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebrea. Handi ustetan beti denez Salvatore, txuspa txarangan dugu direktore. Alba balore, Frak luzea jantzita hor dabil dotore. desastrerik behar bada, xotero bombero, hausokoek diote da gola ondoero. Afaldu ezkero, Sirena probatzen du kamioian gauero. irribarreta poza, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebreak. Irribarreta poza, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebreak.
Noraoa? Mirri handiaren fotokopia mengel hori? Nire publiko maitagarria agurtzeta fantasma. Nire publikoa, hauek nire saleak dituk. Supermirriren publikoa, nirea. Ni pentsar. Ni pentsar? Baina hori nire esamolde esklusiboa da eta... Ea, esan behingoz, minitxo txoloni, zein den Donostiar guztien idoloa! Mirri! Gezurra! Junior! Mirri! Junior! Mirri! Mirri! Junior! Junior! Mirri, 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 mirri! Junior! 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 Mirri, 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 mirri! Junior! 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 Mirri, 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 mirri! Junior! Junior! Jopelas! Fotokopia matxinatu egin zait! A fastidiarse! Garaia da. Hori da, aizuek, gurekin jolastu nahi alduzue, bai ala bai? Ez da entzuten. Ederki, baino gogoratu guk bakarrik bi jolaskide behar ditugula, bai? Oraintxe kutxa honetarik aterako ditugunak. Ia ba, gogoratu bi aterako ditugula. Eta ia ba, lehenengoa Donostiarra izango da, agian bai. Donostiar mordoa. Agian ez. Hauxe, isiltasuna mesedez. Ainhoa García! Ia bai nanun! Ebentzirako! Hau Ainhoa, azkarezkarezkar! Iritsi azkenean, arratsalde honetan. Ze guapa, arratsalde hon, Ainhoa? Arratsalde. Arratsalde hon. Donostiarra? Bai. Bai, aizu gauza bat, garrantzitsuena zera omen da, jolas batean parte hartzea, baino zuk esan egia, zer nahiago duzu parte hartu ala bizikleta etxera eraman? Parte hartu. Parte hartu oso ondo, neska, baino bizikleta eragazten badazu etxa emango duzu guztua, ez da? Bai, noski, tira, ba, animo, eta txaloa guretzako! Eta neska politonekin lehiatuko dena, datorrela Maialen Egure! Haupa Maialen! Arratsaldeon, Maialen. Arratsaldeon. Zenbat urte dituzu? 5. 5, ondo bazkalduta etorri altzara. Bai. Bai, zer? Horrek bete behar du seguro. Txalo ikaragarri bat Maialen entzako. Ederki lagunok, baditugu bi lehiakide eta guk orain gauza guztiak ondo prestatu eta berehala itzuliko gara gure lehiaketa mundial antolatzera. Gero arte lagunok, aio! Ai, hau fundamentua. Kantatzera etorri, eta bakarrik utzi naute. Bai, txiribiton barbakoa pizten. Eta mirri siesta egiten, seguru. Ai, atorranteak. Eta zuek denok, kantuan egiteko desiratzen egongo zarete, ez da? Badakit zer egingo dugu. Begira, ozen deituko ditugu bi hoiek. Nahi duzu, Bai, ea, lehen da bizi, txiribiton deituko dugu, Ea. Txiribiton! Ea. Ozenago nahi du, askoz ozenago. Ea, berriro nirekin.
askozaz ere ozenago nirekin batera. Ea, denak ondo eutxiz. Kaixo, txiribito. Eta orain, beste kitxikita joa, beste mokoloa falta zaigu. Ea ba, denok, ozenki, dei dezagun nirekin batera, Mirri! Askozaz ere ozenago, ea, denok batera, Mirri! Askozaz ere ozenago, ea, indar guztiarekin. Eutxi! ¡Chiribito! ¡Ja! ¡Chirri! Aiza, Mirri, izte etorri eiz, kantatzera edo niri arpa jotzera, Egia esan da, arpa jotzera! Baina, temoso jartzen bale maiz, kantuan egingo diago eta kitxo. Hori, lehenengo txo, hori. Lehenengo txori, punta behatzori, beste guztien artean, txikerra dukori, tra-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la, la-la-la-la-la. Bigarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, nagia dukori. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean, luzea dukori. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean, luzea dukori. Laugarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, sendoa dukori. Laugarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, sendoa dukori. Bosgarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, lodia dukori. Bosgarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, lodia dukori. Zapore guztitakoak. Eta, noski, Felipe asetu behar dugu, baina horretarako mentxe ditugu gure gaurko bineskak.
partaideak alegia. Gaur lehenengoa Ainhoa Garzia dugu. 4 urtetako anai bat dauka. Futbolean ikaragarri ongi biltzen da, atezain paregabea da. Eta lagunok, matematikak eta animaliak izugarri gustatzen zaizkio. Momentuz, txaloak beretzako! Hona hemen finaleko bigarren partaidea, Maialen Eguren Donostiarra 5 urte ditu, Formigalen pasate ditu oporrak eta eskiatzea ikaragarri gustatzen zaio. Handia denean, handereño izan nahi du, eta bere gelako lagun guztiak eta beraien amak agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra da hau Maialenentzako. Eta orain, Terminator, deituko aldiozu gure protagonistari. Ator, Felipe. Ia ba, gure trena badatorren. Hemen txedaukagu gure Felipe maitea. Ederki, Ainhoa, zure txanda da. Horrela txanoa ondo jarri, hoxe. Zure lekua hoxe da, bai? Hortxe dituzu 12 goxoki. Eta hemen sartu bat dituzu. Lasai, ekarri Ainhoa. Utzi hau, molestatu ingo izuta. Beraz, 12 goxoki, lasai hartu, oantxe duzunea zure punteria erakusteko. Beraz, 1, 2 eta 3, animo! Iaba! Iopa, ia, Iaba horrengoa. Ai, animo Ainhoa! Iaba, oi, gertu zabiltza, baina... Goen bai! Iaba! Ai, animo Ainhoa! 2, primera naizea! Ai, oain ikutu duzu baina ez da sartu ez? Ai, animo eta lasai Ainhoa! Ai, Iaba! Ai, bikain naizea Ainhoa, lasai, 3! Eta azken aukera, ai, 3 guztira, oso ondo Ainhoa, zure txanda bukatu da. Primeran aritu zara, eta orain Maialenen txanda, Maialen tramparik egin gabe, neska, hau da zure lekua ez, muitu hortikan, bai, 12 goxoki dituzu, eta hasi nahi duzunean, haupa Maialen! Haupa! Iaba, animo Maialen! Iaupa, Jesus, neska, hau indarra! Ai, animo Maialen! Goin asizea, Iaba! 2, primeran! Iaba, 3, oso ondo! Ui, bikain naizea Maialen, Iaba! Ai, Iaba, Maialen! Ai, iruzoaz, oso ongi! Ai, eta azken aukera! Ui, zepena, 3 guztira! Guazen aurrera! Iaba zer gertatuan, launok, berdinketa daukagu. Biek 3 sartu dutelako beraz, ia erruletak zer esaten digu? Berdinketa, ea zer dion erruletak. Gorriak irabazi duela! Oso ondo! Iaba opariak mesedez, hemen txeditu lagunok ikusi duzue, erruletak esan digula, gorriak irabazi duela, beraz, Maialenek MP3 reproduktorea hau eramango du trikitrakako oroigarri bezala, eta zuen txaloa aztezin hau. Zorionak Maialen. eta Ainhoak berriz, Maialenek bezain ondo egin du, baino beretzako txirrinda zoragarri hau daukagu, txaloa beretzako. Eta guren jolaztera goaz, bai? Gero arte lagunok, batzen Ainhoa. Zorionak, Oso ondo. Nire talentuak eta garaziak etzaukak parekorik. Eta nire kalkomania simela besterik ezaiz. Pirri Junior. Baina nik zuk baino asko sobeto esaten dut jopelas. Entzun, jopelas! Zer, esan duzu babukeriaren bat egin behar, fantasma?
pipipapa, pipipapa. Pipipapa, pipipapa. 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 Nik nahi duana esan, baina ni presiosoagoan hau. Baina ni moñoñoagoa. Eta ni politxagoa. Eta ni estupendoagoa. Eta ni zoragarriagoa. Eta ni bigoiagoa. Eta ni jatorragoa. Bani askoik ere politagoa. Kontxo, txiribiton, nora hoa ire maleta honekin. Ameriketara? Baina, taldea utzi behar dukala. Aizak, txiribiton, jakinzak, Ameriketan aspaldi dela bufaloak desagertu zirena. Beraz, hobe duk Euskal Herrian gelditu eta hemengo baserriko oiesua egin konformatu, Ameriketa joan behar duk, baina hau txirri-mirri eta txiribitonen amaiera duk, txiribiton, eta Ameriketara joaten baiz, gauzak ez ditut lehenago bezala izango. Dindandon, dindandon, Ameriketara doa txiribiton! Txiribiton. Agur, txiribiton. Agur. Txiribiton, Ameriketara eramango zaitun itxasuntzia, hortik aterako da, hortik. Beraz, azkar ibili baduzu, joan zaitez azkarara. Agur, Txiribiton. Ondo ibili. Agur, Txiribiton. Agur, Txiribiton. Txiribiton! Ara, Ameriketarako aterako den hegazkina handik aterako da, handik! Ara, askar, galdu nahi ez balin baduzu, Tira, handik Txiribiton! Aio! Agur, Txiribiton! Ondo ibili! Agur! Etorri azkar edo hor konpon!
astopista bilatzen, Da, galdetu, Kristoban Koloni. Ara, Txiribiton. Txiribiton, begira. Hobe ditukire Ameriketako historia horiek kontu horiek ahaztu, eta gurekin bidaiatu. Adibidez, Parisa joango gatuk. Hori, Parisen artista asko baitago. Batez ere, ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, danborra nik jotzen dut. Pron, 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 pron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, turuta nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, txindata nik jotzen dut. txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Opa, Chalo, opa, Polilla. Venga, Chalo, déjale, yepa, opa, Polilla. Yepa, caído, Polilla. Opa, simpático. Venga, Chalo, de nene. Opelas, se posi jarri zareten etortzean, Igertzen da, izugarri, maite nauzuela. Donostiako aurrak oso pixkorra dituk. Eta maite dute mirrilla torrizkoa, originala benetakoa, esalegia. Kantu alai bat egingo dizuet, Kusiko duzuet, gainera, perfectamente kantatuko dizuet. Txantxibirin gabiltzanian, edo Risoko kalean, amalau atzo trompeta joten, zazpiestoren gainean, txizpun! Nik asko xere hobeto kantatzen dut. Entzun! Antero txaparrotia, Frankoren
baso eta zelaia, bitontor gainera, igo behar dugu txizpon. Ez nekea, ez da bide txarra, gora, Euskal Herria, gu Euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Itxura la oportunidad, nire sal de molde esklusiboak ere bai, eta orain kantuak fotokopia. lagunok, ongi etorri txirriren swimming poolera!
Baino ontzi kaskarra. Ez, Mirri ez, hau swimming pool dotorea da. Swimming pool! Eta zer raio da hori? Igerileku modernoa, atzerriko turistak Donostiara erakartzeko. Nik egia esan da, zapaburuentzako putzua besterik ez diat ikusten hemen, Ara! Gure geltokiko festak, banderola eta guzti! Ez, Mirri. Bandera hauek, bandera adierazleak dira. Ara, entzun. Bandera berdea baldin badago, bainua zilegi da. Ez dago inongo arazorik, libre da. Bandera horia badago berriz, kontuz ibili behar da. Eta bandera gorria baldin badago, ez dago bainatzeko baimenik. Oso arriskutsua da, ezin da bainatu. Banik sekulako baino hartuko dia! Stop, Mirri, stop! Bandera gorria. Ura oso hotza dago, ezin da bainatu. Dindan-don, don dindan, txirri swimming pool, etorri hemendikan. Banoa, norbait nire bila dabil norbait, Mirri. Gitsajoa. Gauza bat, Mirri, bitartean zaindu ondo nire swimming pool zoragarria, eta bandera gorria denez, ez inori bainatzen utzi. Debekatua dago, argi? Tira ba! Orain ni naiz orduan, Simaurtegi honetako arduradun nagusiaren buruzagia, ezta? Errepasoa egin dezagun. Esan du, bandera gorria dagoenean, bainatzea guztiz gomendagarria dela. Eta bandera berria dagoenean, guztiz debekatuta, ez? Orduan nola zen? Bandera urdina jarri biharra zegoen. Badaki. Donostian gaudene, izango da, txuri urdina, noski, bandera txuri urdina jarri beharko da, Berdin dio. Ez dago bat ere igeri laririk eta. Eraz? Aizue, kolore gorria, esaiz bat ere gustatzen.
Berdea, asko ere politagoa da. Listo, horrela, asko ere hobeto dago. Viva la Pepa! Mirri! Egundoko sarraskia egin duk, Mirri! Nik ez diat ezer gaizki egin, Nola ez duela gaizki egin? Bandera gorriaren lekuan bandera berdea jarri duk, eta hori oso arriskutsua da! Bingoagatik nik ez diat ezer ukitu, ez da? Tira, iso, Mirri. Ez da bila berriro ere, olakorik gertatu nire swimming poolean. Din dan dan, don din dan, txirri swimming pool, etorri korrikan! Ai, Mirri, berriro ere norbait dabil nire zai, nire bila. Entzun eta argi gerabedi, Mirri. Ez da bila inorrere menbainatu. Galerazia dagota. Adi? Tira ba! Nola jartzen den txirri-txurri hau, ja? Errepasoa egin dezagune, gogora ondo, orduan esan dugu. Bandera gorria jartzen denean, litxarreria guztiak doain denontzat! Eta bandera berdea jartzen denean, eskola guztiak itxita! Bai, eta bandera horia jartzen denean, deno siesta monumentala, siesta orokorra! A fastidiatzen. Honek juerga pixka bat beharrik, katxondeoa! Epa, venga, txalo! Epe, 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 epa! Pixka bat gehiago, ere bai, ez da! Epa, venga, txalo! Epa, dazti! Epa, epa! Ui, aizue! Hirugarrena ere bai! Epa, venga, txalo! Venga, Enek! Epa, epa! Aizue, orain, bale potolo bat kagertza besterik eixaigu falta!
bolio. Bandera gorriarekin debekatuta dagoela bainatzeak. Esan dizuelenago ere, niri bandera gorria esaiz bat ere gustatzen. Xori errezilula, idanda kantari, zeren ondila beitu, kampuan. Txiton, ederkiago oruretan, Mirri! Ez aldiat esan inori bainatzen ez usteko? Senyora, bai, senyora! Eta orduan ze arraio iten dit txiribitonek hemen uretan, zer? Ojo. Nik etzio bat bainatzeko baimenik eman hipopotamo horri. Ez, Ea, ator, txiribiton. Ea, nork emandik hiri baimena hor barruan sartzeko, Nork? Sudurgorria zuen, hilek iskurrak, txikiak aiskajoa zen eta bihurria, bai, Eta gainera, onelako albornoza zuen. Beraz, Mirri, izan aiz. Bai. Opela, zein impresiosoa naizen, denak niri begiraude. Argizagok norden, gui edaso guztien kulpantea. Hilek iskurra, sudurgorria, kakanarru eta kaskajoa. Eta albornoz orteroa jantzita. Erasora bera! Mirri Jonio! Ai, Donostia, bagoaz, baino itzuliko gara, ziu! Hala!
eseri zaude? Oi, triste zaude, Goibel. Noski, hemen gelditu nahi duzu. Lagun guzti hauekin jolasten. Balasai, Pepillo, ni ziur naiz laster itzuliko garela Donostiara. Dudai gabe. Jipia hau! Jipia hei! Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa. Tamparrapatan, bezeta bikotan. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa. Tamparrapatan, peseta bikotan. Geolimo, entzun zazu. Neska txarrekin ibiltzen zarazu. Maria Jesus, entzun xasu. Mutil txarrekin, ibiltzen xarasu. Aita datorren nian, Ama datorren nian. etxetik kanpora bialiko zaitu. Aita datorren nian, Ama datorren nian. etxetik kanpora bialiko zaitu. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.